Kaixo, bideo honetan UPV EHUko enplegu guneak zer diren eta zer eskaintzen duten ikusiko dugu. UPV EHUn ikasten edo ikasi duen edonorentzat zabalik dagoen doako zerbitzua da. Ikasleen eta enplegagarritasunaren arloko errektore-ordetzaren menpe dago eta Lanbideren Euskal Enplegu Zerbitzuaren zentro laguntzaileak izanik, enpleguarekin zerikusia duen edozein arlo kudeatzeko koordinatuta lan egiten da. 4 enplegu gune daude eta hemen aurkitu ditzazkegu. Bat Araban, 2 Bizkaian, bat Leioan eta bestea Sarrikon, eta azkenik beste bat Gipuzkoan kokatzen da. Zer eskaintzen da enplegu gune hauetan? Lan orientazioa eskaintzen da. Banakako diagnostikoa egiten da profila zehaztuz elkarrizketa pertsonal baten bitartez, kurrikuluma eta aurkezpen gutuna eratuz. Ibilbide pertsonalizatuaren diseinua egiten da, eta laguntza pertsonalizatua eskaintzen da. Lan bitartekaritza ere eskaintzen da, ikasle zein tituludunen eta enpresen arteko topaketak eratuz. Horretarako, lan eskaintzen aplikazio propioa dugu. Praktika programak, nazionalak zein nazioartekoak eskaintzen ditugu. Enplegu foroak antolatzen ditugu. Eta Lanbideren zentru laguntzailea izanik, honen aplikazioetan alta eman eta datuak eguneratzen lagun zaitzakegu. Enplegu zentruen helburuak honakoak dira. Erreferentziazko gune bat sortzea unibertsitate kolektiboarentzat hezkuntza mundutik lan merkatura igarotzeko. Laneratzen maila hobetzeko, lan eta gizarte arloarekin zerikusia duten alderdi guztiei buruzko informazioa, aholkularitza eta orientazioa eskaintzea. Enplegu bilaketa aktiboa indartzea, baliabideak eta tresnak eskainiz. Unibertsitateko beste zerbitzu batzuekin batera lan egitea, unibertsitateko orientazio zerbitzuarekin, ekintzailetzarekin, sinergiak sortuz eta baita beste eragile batzuekin ere, udalekin, aldundiarekin, Lanbideren Euskal Enplegu Zerbitzuaren zentru laguntzailea izanik, Lanbiderekin koordinatuta lan egitea. Zerbitzuaren eta baliabideen berri emanez, aplikazioan alta ematea eta kurrikulumeko datuen eguneraketa kudeatzea. Enplegu zentroen nondik norakoak ikusi ditugu jada. Jarraian, enplegu zentroek lantzen dituzten programak zehaztuko ditugu. Lan orientazioa, kurrikulum bitaea eta aurkezpen gutuna eratzeko laguntza, elkarrizketa bat bitarteko. Lan eskaintzak kudeatzeko, aplikaziorako sarbidea. Nazioarteko mugikortasun programen eskaintza, ikasle praktikak, Erasmus Plus Internship for Students, EPES, Erasmus Plus Internship for Graduates, Global Training, BEINT nazioarteko bekak, laguntza programen eskaintza, lehen aukera, hezkuntza mundutik lan mundurako trantsizio bekak, gazteen ekintzailetza programa, enplegu foruak, 3R gaztea programa, mentorin EHU alumni, IKD gazte, Lanbide Euskal Enplegu Zerbitzuaren laguntzaileak izanik honen zerbitzua ematea. Eta Euskal Herriko Unibertsitateko tituludunen laneratze txostenak eratu eta eskaintzea. Amaitzeko, enplegu zentroen web orrialdera nola iritsi ikusiko dugu. Lehendabizi, webikoitza.ehu.eus hasiera orrialdera sartu behar gara. Ondoren, eskuinaldean aurkitu dezakegun praktikak eta enplegua bannerrean klik egingo dugu. Jada, praktika eta enplegua orrialdean izango ginateke. Hemen, praktikei eta lan eskaintzei buruzko deialdi eta informazioa aurkitu ahal izango dugu. Amaitzeko, kontuan izan enplegu zentroetan hitzordua eskatzea beharrezkoa dela. Hemen ikusi ahal izango dituzu enplegu gune bakoitzeko kontaktu datuak. Arabako enplegu zentrua, Bizkaiko enplegu zentruetan Sarriko, Leioa, Gipuzkoako enplegu zentrua. Eguneratuta egoteko eta behar duzun informazioa jaso ahal izateko jarrai gaitzazu sare sozialetan. Abildua enplegu guneak Facebook, Instagram eta Twitterren. Mila esker!